Bi minutu faltaria. faltaria? Bi minutu, bai. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Erruki jauna. Kristo erruki. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aitza zeruetan jainkoari, bakea lurrean gizonari. Egin dezagun otoitz, diren guztien egile eta nagusi zeran jainko jauna, begira ezaiguzu eta emaiguzu bihotz guztiz zu zerbitzatzea. Zure errukiaren ondasunak iritsi ditzagun, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zuregin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Isaias profetaren liburutik, jaunak belarria ireki dit, eta nik ez diot gogorrik egin. Ez dut atzera egin, bizkarra ipini diet jotzen minutenei, masaia bizarretik tiraka ari zitzaizkidanei. Ez diet aurpegia saiestu irainei eta listuei, nere jauna nuen laguntzaile, horregatik ez nintzen lotsatu. Horregatik ipini nuen arpegia, harri gogor bezala, eta badakit ez naizela lotsagarri gertatuko. Ondoan dut nere laguntzailea, nork eraman ni auzitara. Jar gaitezen aurrez aurre, nork du nerekin auzirik, datorrela. Ara nere jauna dut lagun, nork galduko nau, jaunak esana. Kanta jaunari, lur guziak, egin alaitxu haren naia. Santiago apostoluaren epistolatik, ene senideok, zertarako du batek, nik sinisten dut esatea, ekintza honik ez badu. Horrelako sinismenak salba ote dezake. Egin dezagun anaia edo arrebaren bat jantzirik gabe, eta eguneroko ogirik gabe daudela, eta zuetako batek honela esaten diela. Zoazte bakean, bero zaitezte eta ase, gorputzerako beharrezko dutenik ematen ez badiezue, zertarako litzake hori esatea. Horrela gertatzen da sinismenarekin, ekintza honik ez badu, hilik dago bere baitan. Norbaitek esan dezake, zuk sinismena duzu, nik berriz ekintzak. Erakus ezaidazu zure sinismena ekintzarik gabea, nik berriz ekintzetatik erakutsiko dizut nere sinismena. Jaunak esana. Aleluia, aleluia.
Evangelioa San Marcosen liburutik. Zazpi jauna. Aldi hartan joan zen Jesus ikasleekin Filipoko Zesarian dauden herrisketara, eta bidean honela galdetu zien ikasleei, ni nor naizela dio jendeak. Haiek erantzun, batzuk Joan Bataiatzailea, beste batzuk Elias, besteek berriz profetaren bat. Harek orduan, eta zuek nor naizela diozuen. Eta Pedrok erantzun, zu Mesias zera. Jesusek inori ez esateko agindu zien zorrotz, eta erakusten hasi zitzaien. Beharrezkoa da gizonaren semeak neke handiak jasatea. Zaharrek, apaiz nagusiek eta idazlariek gaitzetsi egingo dute, eta hil, baina 3. egunean piztuko da. Eta horrela argi eta garbi mintzatzen zitzaien. Orduan Pedrok bere izarturik haserreantzean erantzun zion. Jesusek itzuririk eta ikaslei begira haserre egin zion Pedrori. Ken zaitez nire aurretik, Satanas, zure gogoetak ez baitira jagoikoarenak, gizakienak baizik. Eta jendea eta ikasleak batera deiturik, honela esan zien. Nerekin etorri nahi duenak, uko egin bezaio bere buruari, har beza bere gurutzea eta jarrai bezait. Izan ere, bizia salbatu nahi duenak galdu egingo du, baina bere bizia nigatik eta berri honagatik galtzen duenak salbatu egingo du. Jaunak esana. Zazpi jauna. Un par de ideas que aparecen en estas lecturas que acabamos de escuchar. Una muy importante que nos recuerda el apóstol Santiago, como la importancia que tienen las obras, los hechos, más que las palabras, los dichos. Y no está diciendo el apóstol Santiago que las cosas que se dicen no tengan valor, pero nos está diciendo que lo que se hace vale todavía más. Es algo que el mismo Jesús les quiso enseñar así a los discípulos. Por eso dice, si uno tiene un hermano, una hermana que no tiene ropa y se está muriendo de hambre y le dice buenas palabras, que te puedas tener calor, que puedas comer, solamente palabras, no le está ayudando realmente. Si le da ropa, le da comida, entonces es cuando realmente le está ayudando a ese hermano, a esa hermana. Es una idea que Jesús quiere que nosotros tengamos muy clara y que nos ha recordado el apóstol Santiago. Y otra idea que aparece en este evangelio muy importante y que está, vamos a decir, como una de las piezas claves de nuestra fe, es la identidad de Jesús. ¿Quién es Jesús? Esa pregunta que, vamos a decir, sigue siendo de una actualidad grandísima. Porque que Jesús ha sido un personaje histórico importante no lo pone en duda nadie. Ni siquiera el peor enemigo lo podría poner en duda, que ha tenido una influencia grandísima. Incluso en el año en el que estamos viviendo, 2020-2021, estamos diciendo que han pasado esos años desde el nacimiento de Jesús. Por eso nadie puede negar que haya tenido una importancia grandísima la Iglesia que él fundó, las enseñanzas que él trajo, algunas cosas novedosas, pero que luego han calado, vamos a decir, en toda la humanidad. Pero ser cristiano no es solamente eso, no es solamente reconocer que Jesús ha sido un pensador importante, ha sido una figura grande, ha sido, vamos a decir, una persona que ha tenido una influencia en la humanidad beneficiosa. Eso también uno que no es cristiano lo puede reconocer. Ser cristiano está muy vinculado a quién es Jesús, a cuál es la identidad de Jesús. Por eso el mismo Jesús pregunta a sus discípulos, ¿quién dice la gente que soy yo? Unos dicen que eres Elías, porque los judíos estaban esperando que volviera. Aparece en el Antiguo Testamento que cuando estaba con Eliseo y le pasa 2/3 de su espíritu a Eliseo, viene un carro del cielo y se lo lleva. Por eso los judíos esperaban la venida de Elías como un signo del fin de los tiempos, de la llegada del Mesías, etc., como alguien muy importante. Pensar que Jesús era o podía ser Elías es reconocer que era alguien muy importante. Entonces, algunos
Algunos decían que era Elías, otros decían que era Juan Bautista, que claro, en aquella época no era como ahora, que aparece una cosa en la televisión, o que hay una grabación de un móvil en YouTube, lo que sea. En aquella época las cosas se decían, le han matado, ha desaparecido. Entonces habían dicho que a Juan Bautista le habían cortado la cabeza, Herodes, etc. Pero algunos decían ha resucitado o no es el mismo. El mismísimo Herodes estaba preocupado y cuando le hablaban de Jesús, él mismo pensaba que era Juan el Bautista, a quien él había cortado la cabeza, que había resucitado. Y eso le hacía estar preocupado al mismísimo Herodes. Digamos que no era precisamente un seguidor de Jesús, pero tenía ese respeto tan grande. Otros decían que era un profeta. Es decir, las tres opciones le están dando a Jesús un sitio muy importante. Y les pregunta a Jesús: ¿y vosotros quién decís que soy yo? Y Pedro le dice: tú eres el Mesías. Le da la respuesta: eres el Hijo de Dios que ha venido a salvarnos. Y ahí está, vamos a decir, la esencia de nuestra religión. ¿Quién es Jesús? Es el Hijo de Dios que ha venido como un Salvador, que ha venido a la tierra para salvarnos. Es algo esencial en nuestra fe. Le pedimos que lo podamos encontrar donde Él nos ha dicho que lo encontraremos, en los pequeños, en los que sufren, también cuando nos juntamos, varios, dos o más, dijo Jesús, cuando dos o más os reunéis en mi nombre, ahí estaré yo también en medio de vosotros. Y por supuesto, Él se quiso quedar con nosotros todos los días hasta el fin del mundo, como dijo de esta manera a sus apóstoles y por lo tanto a nosotros, sobre todo en la Eucaristía. En la Eucaristía encontramos a Jesús y le pedimos que el trato con Él, el contacto con Él, haga crecer nuestra fe y que nuestra fe no sea una fe solamente de palabras o una fe solamente intimista, sino que sea una fe que nos lleve también a hacer obras, a hacer hechos como los que Él quiere y Él nos ha enseñado que hagamos. Sinisten dut jangoiko eta guzti dut zeru lurren egilea. Sinisten dut, sinisten dut. Sinisten dutaren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez, sortu eta Andre Maria Virginagatik jaio zena, Pontzio Pilatoren menpean nekadua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena, infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena, zeruetara igo eta jangoiko ital guztiunaren eskuinaldean jarririk dagoena, handik biziak eta hilek baitzera etorriko dena. Sinisten dut, sinisten dut. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Sinisten dut, sinisten dut. Ama, maite Maria, egin gozun lagun,
eskaintzak, bakoitzak zure izena goresteko eskaintzen duena, denen salbamenerako izan dadila Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Espirituarekin. gora bihotzak, Alabada eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen hona eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko alguztiun beti ere horri. Zugan dugu bizitzea, ibiltzea eta izatea. Eta gorputz honetan bizi gera da ere, egunero sentitzen dugu zure maitasuna. Eta betiko biziaren hasiera ere badaukagu. Eta Jesus, hien artetik piztu zuen espiritua, lehen doai bezala daukagunok, badego itxaropen, betiko salbamen izango zaigula azko misterioa. Horregatik, guk ere, eskerrak ematen dizkizugu, eta zuri aintzak goresten dugu, aingeruekin batean kantatuz. Kanta dezagun aingeruekin, zeruko kanta ederrena, santua, santu, santua zera, jangoiko gure jaun honena. Zeru ta lurrak goresten dute, goresten zure ahalmena. Osana zuri zeru goietan, osana da goralpena, bedeikatua orain ta beti guregana datorrena. Osana zuri zeru goietan, osana da goralpena, bedeikatua orain ta beti guregana datorrena. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogitardo hauek zuzien isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondo berdin kanizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zue eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kanizatata, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Niretaz bestu zera basauna, zuberriz etorri arte horrego hau berri hona. Horregatik jauna zure semiaren eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak batekin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldorik dagoen zure eliza, eramazu maitasun oska Frantzisko gure eta santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errokizak izkigu horren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, jangoikoaren ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko arguztibun horri Espiritu Santuarekin batean,
ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etorreri zure erreinoa, egin bedi zure naia zeruak bezala lurrean ere, emailuz gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrei markatzen diegun ezkero, eta ez guten taldian eman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik. Emaiguzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi daitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurean etorrekizan zurea osketa indarra orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostol guei bakea uzten dizuet nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe emaiozu bakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko bekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko bekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko bekatua, erroki jauna. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko bekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren maila daituak. Jaunean ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina esan zazitzatetan. Hor zaude Jesus, Egin dezagun otoitz. Jaunatze honen grazia jainko jauna, gure gorputzari menjabe egin dadila, gure nahiak ez, baizik eta grazia honen indarrak agindu dezan gure bizitzan. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, berinka zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren bakean. Eskerrik asko jauna, bihotz bihotzetik. Eskerrik asko jauna, orain eta beti.
Mira,